Ariketa neko zail honetan eskatzen digute adarruntako i bat intensitate hori kalkulatzea. Geratzen zu baditu hiru iturri, bi intensitate iturri, tensio iturri bat eta lau resistentzia neko zirkuito konplexuan eta eskatzen da gainez zarpen printzipioarekin kalkulatzea adarruntako intensitatea. Beraz, kalkulatu berko dugu intensitate hori iturri honentzat, beste honentzat eta beste honentzat. Kasu bakoitzan bestie bilak, bale Eta emaitza osoa izan behar da, intensitate guzti horien batura. Orduan, hasi gaite zen. Ja, esan ditudan bezala, nik bada espada jarri behar ditut hemen tensio eta intensitate irizpideak. Ados, ia ze nodo ez ditudan ezagutzen. Hau da, zortzi, hemen daukat nodo bat, ubea, adibidez. Hemen, ubea, bazpare, eta hemen beste bat, ube, Azpi B. eta irizpide hori mantenduko dut subzirkuito guztietan. Hemen, i bat adibidez hartu dezakit azpiruntz, ariketan ez dikute maten dura bidea, hori hartuko dut. I azpi bi, i azpi iru, bazpare, eta i azpi lau. Bestakit. I azpi iru hartu dezakegu gora, e, hau goruntz nagolako, egin dezagun. I azpi iru, goruntz hartu dezagun hemen. Bestakit, behar izango ditugun, baina bazpare, hori segin behar dugu. Ados, hasi horretik. Bale, orain, urren gurretza, zerpe prinsipioa, beraz, kontuan hartu behar dut orain, iturri hau, intensitate lehen biziko iturria, marraztu behar dut zirkuito berriz, bakarrik honekin hau balioa betuta, eta ia zeateratzen den. Ia, marraztu dezagun beti. Bost miliamper. Hemen, Bi K bi, kak. Bi Ados, hemen, 3,3 koma iru. iru. Hemen, bat bi. Bat bi, Eta hau, bale, bai, tuta, zirkutu laurra. berdina. Gero, hemen izan behar dut lau koma zazpi, koma zazpi kilo eta hau balio egun behar da, horrela irekita. Lurra hemen azpian. Bale, eta kalkulatu behar dudan intensitatea, bere irizpidarekin eta bere kolorearekin, bi azpi bat. Hau se da behar dudana. Beste indekoak, ez ditut marraztuko bat zergatik, zeren simplifikatu egin behar ditut, behiratza zuen. Egin behar dut, hauen paraleloa, eta gero, hauen paraleloa behar da, honekin serien. Hau da, R bat dituko dut, eta gero, honekin serien. Ia, ja, R bat. R bat izan behar da, bat koma bi K, gehi, lau koma zazpi, e, kieto, gehi ez. Bat koma bika egon behar da paraleloan, lau koma zazpika erresistenzia horrekin. Eta gero hau egon behar da serien honekin. Bio k. a dos. eta kalkulatu behar dut hau. Ia, zer esaten didaten. Zuek asten bazarete mene prozedurarekin kalkulatzen duak eta barrire, eta ateratzen bazetzu ondo, baina, ja, bagabiltza gauza batzuk ikasten eta simplifikatu ditzakegu gauza. Pentsatu ditzakegu elektronikoago. Ia, Bat koma bi eta lau koma zazpi paral bat, izan behar da. Bat koma bi inbertsua, Gei lau koma zazpi inbertsua, berdin, hau, inbertsua, eta, eta gero, hau, gehi iru koma iru, berdin, berdin, lau mila, jarriko dut, berreunda, berroita ma bost, koma, bederatzi iru, omio. Bai, hori Orduen, da Orduen, marrazu behar du, zirkuitoa nola geratuko dan, gauza kargitzeko. Bost mili amper. Hemen, i bat adarraren 22 koma bika. Iazpi bat. Eta orain, hemen, erresistenzia hau, Osoa. Lareu, lau mila, berreun, berreitamago. No? Berreitamago, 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 Vale. Kuriositatez hau ze nodo izango zen. Nodo hau, hau da, VA, hau zen, VB, eta hau egiten elkartzerakoan VB e, hemen geratu zen, beraz, hau izango zen, VB azpia. Vale. Orduen horrein, hau nola ebatzi dezakegu. Hau egin dezakegu beti bezala kirtxofekin, nik horrein hauen baliokidea erabili behar dut. Simplifikatu behar dut kalkulatzeko VA. Hau bihurtu behar dut, arunt naiz hau bihurtu behar dut zirkuito simpleago batean. Bost miliamper. Erresistenzia bakar batean. Hoi hende, entikoa. Horla xe. Hau izan berda VA eta hau izan berda bi hauen bi hauen paraleloa. Laun mila. Hor izan berdegu. Laun mila berreundan berreutama. Bost koma, bederatzi iru, inbertsua, gehi, bimila inbertsua, berdin, hau, inbertsua, mila lareun, mila lareun da berroita mar, koma, iru, omio. Bale, eta hor hau erabili behar dut, kalkulatzeko ubea, ubea, izan behar dela, intensitate hau, horrela tortzen bada, plus minus, hau da 0, beraz, positibo izan da 0, gehi hau, 5 miliamper, gehi, bat koma, lau, 0, iru, kilo -omio. berdin, ui, gehi ez, bider, bider, berdin, hau, Baten daunekin, eta hau geratu behar zaigu, Bider, bost mila. Egin bertia. Bost, bider, bat, koma, lau, bost, zero, iru. Zazpi, koma, zazpi, koma, oita bost, voltio. Zazpi, koma, oita bost, voltio, izan behar da, VA, zirkuito txo honetan. Hemen VA, badakigu. Orduen orain, I bat kalkulatzeko, eh? VA hau da, hemen eta da, hemen Egon orain I bat kalkulatzeko egin behar dugu VA, zazpi bost voltio, zati bi 2,2 bi, kilo ohmio. Hau, zati bi miliarreun, egual, zero beratzi, 7, mar 1, Kalkulatu dugu, I bat lehen biziko, iturriaren eraginez. Bados. Bueno, listo. Bai, ondo doa. Guazen orain egitea, janutzara karregut. Iturri honen eragina. Tentsio iturriaren eragina ikustea. Nola jarri dut? V. iturriaren eraginez. Orduen, hau jarri behar dut barraztu behar dut berriz, hau izango zan 1,2 kilo ohmio. hemen izango genuke gure sortzi voltioak, hemen goiko errestentziau, 1,2K, hemen 2,2 bi 2,2K, bi. Bi bi hemen, iturri hau, balio gabetuta, eta intensitate iturriak balio gabetzeko. Zirkuito ireki hau ziberko dugu, hemen beste resistentzia hau, Ups, zirkuito zaila dirudi. Simplifikatuko dugu lau. Hemen lurra, lau, koma, zazpi, eta hemen beste intensitate diturri hori, balio gabetuta hau da zirkuito irekia. Badoz, buruan hautsi egin beharko genuke. Eta hemen behar dugun intensitate berrigo kalkulatzea da, i azpi bat. Bestalde, eh? nodo hau VA, deitu dugu goian, VB, eta hemen ere mantenduko ditu. Eta besti intensitateak ez ditut marraztuko, simplifikatu egin behar dako zirkuita hau erresistenzia serita paraleloekin. Ia ba, orduen, ibar kalkulatu beharko genuke. Bale, zuen, Hemen baditugu kabletxo hauek zintzilikatuta. Hauek badak ez daukatele bat ere eraginik. Izan behar dute, nodo honen tensioa eta hemenik intensitatea ezin zinna joan ez hemen, ez hemen, ez ez Beraz, horrelakotan, esan dizuen bezala, kasurik ez egin kable hiri. Egin dezakegu da ezabatu. Ados, nik utziko ditut bizkat praktikatzeko. Beraz, hau ez da bide gurutze bat, hau da biurgune bat. Eh? Hau ez da existitzen niretzat, tamendik mendik aurrela ere bai. Zintzilikatuta duen kable ez dira existitzen niretzat truko honekin. Beraz, hemen izan berdu adar bat, eta hemen beste bat, eta hemen beste bat. Orduan, egin gogenuk hau kritxofekin bezala, edo nik hau simplifikatu egin behar dut. Egin behar dut, pixkanaka, pixkanaka. Simplifikatu behar erresistenzien baliokideak erabiliz. Ados, ez du nahi da egitea. Orduan, hemen ikusten duan lenda biziko gauza da, hau xebe Bi erresistenzia hauek, hau zintzilikatuta dagoen hauek serien daude. Orduan, serien egon da, i baten eh, informaziaz du galdu behar zen, i baten ere pasatzen da, Ba, vale, marraztu behar dut, bi hauek serien izango ginuke bost koma bost kilo onbio. Zango marraztu behar dut. Ar, argiago ikusteko gozak. Bost koma eta hemen bat koma bi kilo hemen zortzi voltio, hemen bestea, Magabiltza aurretik ditugun beste teknikak erabiliz, eh? Zuek ez baduzu ikusten, betiko gure prozedura erabilita, listo. Orduen, orain, begira, nodo guzti hau, nodo guzti hau izan da VB. VA, hauek elkartu direnez, VA geratuko zen resistentzia honen erdi horretan, bezagertzen dela. Hau da, VB, A2, zortzi, bale. Hala ala ere, I bat jarraituko genuen hemen izaten. Adarronen intensitatea, hau da, I bat. Zeren, hemen ez taldatu, adarra ez taldatu, batu egin ditut irresistenzia eta indesitatea berdina izan behar da. Bale, orduan kalkulatu ezak, egin dezakegu hemen kirtxof, ala ere, haure, simplifikatu behar du. Ba, egizu zergatik, zeren, zeren, zirkuit honetan bi irresistenzia hauek paraleloan daude. Bere goiko muturrau hau ikutzen dago, beste aztiko hau ere bai. Eta hau paraleloan dago hauekin, ez, zeren, irresistenzia honen aztiko muturrau ez dago ikutzen. Ez onena, ez onena, hau dago tartean, bi hauek daude paralelan. Orduan, egin behar dut. Bat koma bi kilomio. Honek lan gehiago dirudi gure prozedura erabiltzea baino, baina gero praktika pixka ez daukagu zirkuitu hauek dena marraztu beharrik. Eta bi hauen paraloa jarriko dut hemen. Berrestenzia bakar bat bezala. Begiratzen zuen ze zirkuitu simplea geratzen ari den. Gauza da orain, bi hauek elkartzu ditudanez, intensitate bat, ibat desagertu zait. Baina, VB jarraitzen dugu hemen izaten. Bale, orduen, hauen paraleloa egin ezagun, lau mina zazpideun. Lau mina zazpideun. Inbertsoa. Gehi. 2000 mila boste un. Inbertsoa. Berdin hau. Inbertsoa. Bi Boste un dagoetan malau. Bi Boste un dagoetan malau. Koma. baita omio. Vale. Eta horrein hau dezaket, kalkulatu intensitatea, eta gero UBB. Baina hau egin ezagun elektronika pixika batera erabiliz. Ia, begira hau ditu zerien. orduan, adarreu bakarra daukagu. E, hemen intensitate bat izan berregu, i deituko dut. E, hemen, bakarri hemen, e, ez da, ez bat, ez bi, bi. Eta intensitate hau zen bat balio behar du. Ia hauek serien daude, beraz, eta hemen zortzi voltio ditugu. Beraz, hauek serien jartzen baldima ditugu, erresistenzia oso honen balioa izan behar da bi hauen batura. Tambien izan behar dugun intensitatea horri egiten badiogu izan behar da, zortzi zati hori. Hau da, i, zikuito txo honetan izan behar da, zortzi voltio zati bi hauen batura. Zati bi hauen batura, gehi, mila, berre, un, berdin, iru mila, zazpireunda, horita malau, koma, horita maika. Bale, inversua. Bide, zortzi, berdin, bi koma amalau miliamper. Bi koma Da intensitate hau. Barde, eta horrein erabili behar dut, intensitate hori kalkulatzeko V azpi B. Bale? Hemen egiten badiot, onion, VB izan behar da, VB izan behar da intensitate hori, bider, bi mila, osteun, iru lau, koma, iru bat, bos berrogeita iru, bos berroita iru voltio. Bien. Eusko Ondo, ondo ondo noa. Ondo noa. Bale, orduen, V daukagu hemen kalkulatuta. Dalau, hau, dala hau, hori. Eta orain, berdu kalkulatzea iazpi bat. Dalau, hau, Eta orduen, V kalkulatuta iazpi bat nora bideonekin, egin dezaket union eta ibar kalkulatu urratxonetan iazpi bat. Bigarren urratxonetan,

0,9 bederatzi zortzi zazpi, zortzi zazpi mili amper, mili amper batera azta hilagat. Beraz, badaukagu hemen, i bat, iturri honen, iturri honen eraginez, hemen baginuen i bat beste honen eraginez, eta horren geratzen zaigu, bueno, joan gona izanen, hon utza Horren kalkulatu berdu, du, honen eraginez, Ia. i I, Ligarrenaren eraginez nola jarri dut? Ibi, bat, i bi jarri dut. Ibit iturriaren eraginez, egin behar dut hau hau jarri da, ta, hau, balio gabe tuta, ere bai, orduan geratu behar zait. Ia, iturri hau, intensitate lehen da biziko iturri hau balio gabe zirkuito irekia. Hau, 2000, eta berreun, 2,2 kilo ohmio. Eta hemen, iazti bat. Hemen, erreistenzia hau, 3,3 kilomio. Hemen beste hau, iturri hau balego gabetuz. hemen eh, zirkuitu laburra. Hemen lurra hau da 1,2k. Eta hemen 4,7 4,6k orduen eta hemen iturri hau. Hatzego azkeneko iturria. Ibi. Bi mili amperrekoa, ez da? Bai. Bi mili amper. Eta zirkuitu honetan kalkulatu beharko dugu edo eskatzen ari digute I bat, hemen. I bat norabide horrekin, bazpare zirkuitoa baztenakoan VA eta VB behar baditut, izen horiekin erabiliko ditut. Eta orain behar du kalkulatea iazti bat. Ados, orduen zer egin dezakegu hemen simplifikatzeko? Bak egin behar Ja, egin behar dut. Bueno, lehen da bizi, ikusi beharko duzu hauek serien daudela. Gogoratu, zintzilikatuta dauden kabeak, pum, aztu, edo kentu, edo zabatu. tipex egin gainetik jarri eta ikusiko duzu hau daudela. Gero, hauek serien egon da, horiek egon behar dira paraleloan beste hauekin. Beraz, hiru erreztenzia horiek egon behar dira paraleloan. Hau da, erreztenzia total hau, total guzti hau, total hau, izango zan, 2,2K, gehi hau 3,3k serien hauek paraleloan honekin 1,2k paraleloan honekin 4,7k horrekin. Ados, eta gero hori erabili behar dut erresistentzia hori kalkulatzeko VB eta VB horrekin berriz ze I bat. Orden kalkulatu behar dut hau. Hau da 5,5, e, bai. orduen, hauek paraleloan izan berdira bost mila bostehun inbertsoa gehi bi mila berrehun inbertsoa gehi lau mila zazpi dehun inbertsoa berdin hau inbertsoa zortzirehun da malau zortzirehun da malau koma hogeita meretzi da meretzi omio hauxe irurestenzia horiek bira horrelaxe orduen jartzen baldin badut balio hori zirkuitoan berriz marraztu. Lurra, hemen bi milian ber. Nodo hau zein da, VB, izan berda, zer egin dut hauen serie eta gero denak elkartu, VB geratzen zaigu hemen. Tamendik dik VB zuzena da kalkulatzea, doain? Ia, VB, izan berda, ia, nora bide honekin, kontuz, eh? Lehen akartu bat egin dut eta. Nora bide honekin, dala bi milian plus, minus, VB, negatiba izan berda. Izamara, minus intensitatea biderau. E, eh, bai, zortzireun da lau koma bider intensitatea, bi mili amper. Hemen eh, daukate, resistentzia, hor duen hau bider 0,00 bi, berdin, bat koma negatiko, bat koma voltio. Bai, hor 1,6, minus bat komase, iru voltio. Izan behar dugula, hemen. pala hau. Beraz, hau kalkulatu dugu. Eta horren begira, etzazu, i kalkulatzeko, hau, serien hartu dezaket, eta egin dezaket on, erresistenzia ondi horri. orduen i bat, i bat, izan behar da, plus minus, vb, minus 1,2 iru, iru, zati erresistenzia, bos, koma, bost, bost, Kilo berdin, hau, zati, guzmila guztion, 0,1 mili 0,1, bueno, bi bederatzi 6, 6 mili amper. Negatibo. Negatibo. Ados, orduan, badaukat. Ja, beste, bora, bueno, txargot berbea. Badukat. Hau. honen iturri honen eraginez, gero banuen. Hau. Eta hau, iru iturri hoien eraginez, eta hauek batutzen baditu emango dizue, barkatzatzu, fiskate. Hauek batutzen baditu zure, baitz hauek batutzen baditu emango dizue zazpi bat, ados, nik ez duket egin ba, zuenako uste duzeren zenbakiekin agatxe bat egin behar dut Aurrera!